Liburuan bada batzuk San Agustini eta beste batzuek Diogenesi atxiketzen dioten latinezko esamolde baten aipamena, nire ustez oso ondo datorkiona liburuari da solvitur ambulando edo ibilian ibiliz konpontzen da. Gero Thoreau edo Lewis Carroll edo Bruce Chatwinek erabiliko duten esaldia. Eta hemen esan da olako latinezko esaldi bat esatea hemen, Oiartzunenekin pixkat erantzunkizun edo eraldatzaileko gauza bada, orain konturatu naiz. Solvitur ambulando hau, esaten dizuet, Jose Mari Iturralderen novelako protagonistak aipatzen du une batean, eta egiaz bete-betean aplikadakiokela uste dute esamolde hori bai narratzailearen Dafne izeneko emakumeari, baina baita novela osoaren mekanismo narratiboari berberari ere. Ibilian ibiliz konpontzen dira arazoak, ibilian ibiliz bururatzen zaizkigu aterabideak, ibilian jartzen da martxan memoriaren kudeak eta interesatua den irudimena. Ibilian ezagutzen da mundua eta munduarekin norbere burua eta ingurukoak ere bai. Buenos Aires, Mexiko, DF, Mexikoko beste hiri txikiagoak ibilian datoz liburuan, Amsterdam, Brusela, Donostia eta Bilbo, baina baita Lekeitio eta Mutiloa. Euskal Herriko hiri eta herri txipi horiek denak zeharkatzen ditu eleberriak, baina esango nuke ez keruaken klasikoan bezala presaz eta abiadura bizian, baizik eta hiri bakoitzean auzo zehatzetan egonaldi luzeak eginez. Beraz, abiadura handiko novela bat baino atxedun abia asko dituen eleberria esango nuke gaur aurkeztera gatozen hau. Leku askotan bizi izan da protagonista eta horren adibide garbiena esan dute Mexiko DF da. Non Dafnek bertakoen hizkera eta ohiturak bere egiten dituen eta irakurleari Mexiko DF itzeleko mapamundia erakusten dion, bilbotarren txistea geure eginez. Xe eta bizi girotzen digu pasarte hoietan txilangoen pikareska Iturraldek, noiz barregarri eta noiz ustela den pikareska bat, bertakoen hizkuntza jergosoaren printzak, adierazkorrak ematen dizkigu, eta baita falta dezintzuen Mexiko DF-tik iesi peiote bila egindako esperientzia lisergiko baten kontaketa ere, hau bai esango nuke jakeruaken leinukoa edo zorduna. Jose Mari Iturralde ezagutzen duenak badaki bidaiari amorratua izan dela betidanik, eta novela irakurle informatuak ezin saiez dezake pentsatzea hemen landu duen egitura nobelesko horretan zenbat dagoen bere bidaietatik eta zenbat dagoen bere imaginazio desbridatu horretatik. Edozein kasutan ere izan bat edo izan bestea, eta naiz eta ez den hau bidaia liburu bat zehazki, novela badaizik, inbidia hori piztea lortzen du, edo garatu arazten digu. Bai bidaiarekiko sentitzen duguna, bidaiariarekiko sentitzen duguna, eta bai sortzailearekiko sentitzen duguna ere. Esan dute novela geografikoki aberatsa eta poliedrikoa dela, eta poliedrikoa eta aberatsa da baita ere protagonista. Protagonista Dafne Zorriegieta Rondal izena du, eta poliglota da azteko eta behin, 5 hizkuntza menperatzen ditu, eta hizkuntza gehiago lardaskatzen. Hizkuntza asko jakiteak albentzen dio naziokotasun likido edo aldakorra izatea, bere nortasun nomadarekin bat datorrena. Momentu batean esaten du, nik ere, ene bizitzaren arlo ezberdinetan, euskalduntzat, holandartzat, espainiartzat, mexikartzat eta jamaikartzat hartu izan du nire burua, hori posible bada behintzat. Eta nolakoa da Dafne, txorroskileroak euria bezala zori gaiztoa erakartzen duela, diote Fede Txarreko lagunek, baina ziur aski novelan bertan agertzen den Beatles taldearen Eleanor Rigby, mundiko bakartiei egindako ereserki hori da, nire ustez, protagonista ongien edo
definitzen duen kantua edo ideia nolabait, ez? Dafneren argi itzalei ohore egiten die kantu horrek. Letra ilun xamarra, baina melodia alai batekin emana. Dafne abentura zalea da eta esperientzia berriak probatu zalea, baina baita ere alde ezkutu edo kudeatzen zaila den baten jabe ere. Abaraska itxurakoa da novela hau, erle gelatxoz osatua, eta halakoxea baita ere atzeman ezina eta konplexua Dafneren buruko mekanismoa. Pertsonaia karismatikoa eraiki du Iturraldek, nortasuna handiko emakumea badituena memoriarekin gorabera batzuk, eta baita ere putzu ilun baten inguruan erori gabe grabitatzen duena etengabe, esan dugu hasieran, solbitur ambulando, ibiliz beti, jardunen etengabe, beti iztun eta entzule, jakin minez eta haragiaren mine grinei eta minei muzin egin gabe, aske eta zirtolari, jolasti eta konformagaitz. Baina baita esan dut lehen, gainditu behar duen zulo ilun horrek erakarretako bizitza gobernatu nahian ere. Badago zerbait oso berezia ez gauden abituta, da euskal literatura eta liburu honek egiten duena, ez da, arle hortatik oso ausardiaz jokatzen du eta genero ezberdinei egindako omenaldi bat bezala, ez? Badago mutazio bat liburuan barrena, nik oso gustoko izan dudana, ez bakarrik solbitur ambulando, baizik eta mutatis mutandis, eraldatu egiten da tarteka novelan nagusi den generoa. Dafneren sustraien zuhaitz genealogikoa berreraikitzen duenean adibidez, memoria ariketa testimonial baten edo bilaketa baten antza hartzen du, baina gero nobeleskoagoa bilakatzen da protagonistaren gaur egungo pausoi buruz ari denean, edo baita ere peripeziaz jositako novela bilakatzen da western baten gisako atarteka, bihurgunez betetako novela bada. Eta esan bezala generoz aldatu egiten da tarteka, ez? Hor, baduka holako momentu bat liburuaren bigarren edo erenean edo novela poliziako kutsu, detektibe novela baten kutsu hartzen du derrepente, eta horren badu novelak zerbait ez ustekoa, ez bakarrik protagonista kontatzen dituen historia, digresio, burutazioetan, baizik eta baita ere novelaren beraren genetikan, ez? Genetika hori aldatu egiten da. Nerit, bere Ameriketako ibilerak eta kontatzen dituztenean, diligentziak eta kuatreroak eta gartzen direnean hartu diote, western barogiano baten itxura, baina gero hori baztertzen da, eta bihurtzen da zerbait detektibeskoa, eta gero gauza introspektiboa da, eta orduan, irakurlea baita ere zain dago urrengo giro bortitz hori noiz gertatuko den, ez? Alde hortatik oso egitura ausarta eta arrisku handikoa iruditu zait. Bukaeran badago baita ere holako iruditu zait Jose Mari Iturralderen aurreko hainbat novela ezberdinentan landutako kontuen konpendio bat ere badela tarteka, ez? Edo bere kezken edo bere irakurketen olako antologia bat da, ez? Badago baita ere, oso zalea da literatura mota horrena ere, bigarren mundu gerrako eta nazien historia bat ekartzen du Euskal Herrira. Esan behar da pixkanaka, protagonista eta novela badatu zela Europara lehenbizi eta gero Euskal Herrira, eta inguratze horretan Dafneren historiak hartzen duela gure ispiluan jartzen da, baina ez daztu behar Dafne liburu honetako protagonista gehienak bezala ez dela euskaldun petoa, baizik eta euskaldunen ondorengoa edo bere inguruko pertsonaekin antzeko zerbait gertatzen da, kanpoan urte asko pasa dituen jendea, ez. Orduan badago denen baitan alako arrostasun sentimendu bat Euskal Herriarekiko, eta horrek ahalmentzen die behar bada xalotasun bat edo aproksimazio bat xalotasun horretatik kritikoagoa izan daitekena gure azkeneko urteetako historiarekiko, ez, eta hori ere bada, ez, nola euskal sustraiak dituen, baina euskalduna ez den pertsonai batek nola bizi duen, nola interpretatzen duen, inguratzen duan enean
gure historia garaikidea. Hau jan ere obsesioetako da, baina asko gustatzen zait liburuetan aipatzen denean jendeak zertan lana egiten duen. Gure fikzioan, gure zinean, gure literaturan badiru jendeak ez du lanik egiten, edo ez zaizki horri alde asko eskaintzen lanari, bai, badakizkigu bikote asuntua, baina jende honek zertan lan egiten du, nondik ateratzen ditu xoxeak, ez? Eta hemen badago asko hitz egiten da zer lanbide duten, Dafnek adibidez badu itzultzaile lanbidea liburuko hainbat pasartetan, baina aipatzen da baita ere ze enpresa sortuko lituzketen, edo zer nahimen daukaten, edo ez dakite, kokodriloa josten lan egiten duten makiladora batean Mexikon edo, dena delakoa ez, kamisetatan. Bueno, hori gustatu zaidan beste gauzetako bat aipatzearren. Esan dut, hitz egin dut Dafneri buruz, Dafne kontatzen du lehenbiziko pertsonan historia, baina badaude baita ere bigarren mailako pertsonaia oso indartsuak edo laguntzen dutenak, ez? Protagonista honen ari hori josten, eta dira guztiak ere agertu eta desagertzen direnak, batzue badirudi olako patu fuerte batek markatzen dituela hasieratik, separazioak, enkontruak, protagonistak bizi dituen peripezia guzti horien baitan txertatuta daude, ez? Da, orduan, personaje guzti hauen sasiegiak, erdigezurrak, justifikazioak, biluzteak, haien ahotik datozen digresioak, pasadizo sinezgaitzak eta bitxiak, zurrumurru sendoak eta oinarri sendoak dituztela iruditu arren gero oso aulak diren sinesmenak, hoiek denak dira novela hau eraikitzen doazenak, modu nahi bada asimetriko edo errizomatiko berezi batean, lehen esan dudan bezala novelaren mutazioaren baitan. Bueno, eta bukatzeko esango nuke, azpimarratu behar dela garai ezberdinak zeharkatzen dituela novela honek, eta badaudela bai aurreko belaunaldiei egindako keinuak, baina baita ere, esango nuke, belaunaldi gazteei egindakoak ere, ez? Olako begi kliskada batzuk egiten dizkie lehen esan dudan, gaur egungo Euskal Herriaren historia kontatzen duenean edo interpretatzen duenean Dafnek kanpotar, baina bertakoa den, baina ez den pertsona horren soslai berezi horretatik, eta hor badago euskal tradizionalismoari buruzko edo zenbait erakunde tradizional, esan dezagun nekiko, begirada pixka bat ironiko edo kritiko bat ere ahalmentzen duena behar bada kanpokoaren begirada xalo eta aldi berean natural horrek, ez? Eta hau guztia, biztatik galdu gabe, Dafne dela protagonista, bera dela kontatzen duena historia, eta bera izango dela peripezia eta patua patu, solbitur ambulando eta mutatis mutandis, The Beatles kanta hori xuxurlatuz, Eleanor Rigby, alai, baina aldi berean letraren gordintasun hori ahaztu gabe, amaieraraino eramango gaituena. Idazleok hemen bi gaude, behintzat maila alde hontan, historia kontatzen ditugu. Idazle esaten danean, ni guatzen naiz beti Graham Greene, Hemingway, Somerset Maugham, nolako idazle hondiekin. Lehenengo gauza historia kontatzen ditugu. Orduan hemen, liburu hau izan da, omenaldi bat, izan da, historiak kontatzearen aldeko errebindikazio bat. Hemen, Arkaitzeko sondo esan duen bezala, historia mordo bat dago, danako horapilatu da, egia da protagonista Dafne hau, liburu hartzen baduzue, izan diteke autobiografia bat, liburun barruan Dafnek bere bizitza kontatzen dulako, kanpotikan ikusita izango litzake biografia bat, Dafneren biografia beha kontatuta, historia askokin. Ordu ni beti gogoan izan dut hasi nintzенetikan hau idazten oain dela 3 urte, 1000 gau eta gau bat gehiago novela, eta Xerazade o Xagerzade famatu hura, nola errege Xagizar erregeak hartzen zuen gauero
behakin gozatuta aurrengo goizean hile ingozun, ez da? Baina orduan bizitza salbatzeko gauero, Sherazadek horrek historio diferente bat kontatzen zuen, nolabait urrengoarekin lotzen zana etzun bukatzen, da horregatik salbatzen zuen bizitza. Liburu hontan, Dafne protagonistak gaur egungo Sherazade moduko bat, esango genduke, historia kontatzen ditu, bere bizitza salbatzeko modu bat da, ez gainetik errege bat daukalako bizitza kenduko diona, baizik eta bere bizitzeko modua dalako, ez da? Eta kanpotik ikusita nik ere hori egin dut, esan dut idatzeko liburu bat historio mordo batekin, eta nire zigorra izango da irakurleak jarriko egitena. Historia batetik bestea pasatuko naiz, eta halako batean ez bali mazaio gehiago gustatzen edo, liburua bertan bera utziko dut, eta horre izango da nire hiltzeko sortzaile moduan bezala esan da, hiltzeko modua. Ez da liburu alde batea utziko du, eta hori izango da nire eriotza, Sherazaderen eriotza izan zen bezala baldin eta ez bazun kontatuko historio poli bat bata beste atzetik ez da. Orduan, hemen neska honen bizitza kontatzen da, beha kontatzen du bere bizitza, historia asko daude katramilatuta, batekin bestea erlazionatuta, argaitzeko sondo ikusi du genero desberdin asko daude naztuta, eta beste gozat interesgarri bat esan du nola pixkanaka, hau erdiez euskalduna, hau Jamaikan jaioa da, Dafne hau, baina pixkanaka Euskal Herrira dator, hau da gure ezinbesteko patua, ez dut ezautzen euskaldun idazle bat, o abeslari bat, Euskal Herriari buruzko, hau da, zulo beltz baten bizigea, eta nahi ez beti bukatzen dugu gure liburu guztitan Euskal Herriari buruz hitz egiten nahi ez. Ez dut ezautzen idazle bat, euskaldun bat, esan, bere obra guztia ezautzen dut, eta beti hitz egite du, ez dakit Nueva Zelandako historia, Australiako, ez dana bukatzen dugu zulo beltzontan, eta ezin dugu hortikan irten, ez? Honeako, txarreako. Liburu hontan horrela gertatzen da, mundu erdia errekorritzen du, baina azkenean, arrazoi batengatiko bestengatik, bueltatzen da eta bukatuko du Euskal Herrian. Eta historiaz eta kontatzearen plazeraren aparte eta badago hor ari ideologiko bat eta ari zergatik datorren Euskal Herrira, kontatzen da nolabait, esplikatzen da nolabait, eta noiz, gaur arte, ez da? Ez dut zehazki esaten Dafneren adina, gutxi gora bera antzeman daiteke, gustatzen zait irakurleak pentsa dezan bere adinekoa dela, beti ere ez. Baina, datu zehaz batzu daude, eta bukatzen da etak hiltzeari utziko ziola bisatu zuen epoka hortan, orain dela gutxi, hor bukatzen da, gaur egun, esan dezagun, literarioak hitz egin da, eta nire aurreko nobelakin, nire novela guztia daukate lotura bat, nolabaiteko lotura bat, hasi izua hemen, orain dela 35 urte idatzen un novela batekin, han geneukan Gerra Zibila, eta frankismoak, bukatzen zuen novelak, frankismoak indarra handia hartzen zuen garaian, gero etorri izan Kirkila eta Rulotea, hoi aste zan Franco hil zan 100 gau berberan, eta Franco hil, eta hortik aurrea postfrankismoan zedertatu zan, kontatzen zan, nolabait esateko, gero, beste novela batzutan, esate bateako, danak daude nolabait kateatuta, hau hasten da esate bateako, zehazki ez dut esaten, baina bukatzen da etak hiltzeari uzten dionen. Orduan, naiz eta novela diferenteak izan, protagonista diferenteak, personaje diferenteak, nolabateko katenazioa dao, lotura bat. Baina, nire liburua ez da historikoa, nire novela ez da historikoa, ez da filosofikoa, ez da soziologikoa, da ni nahiet ikustea literatura bezala, ipuin mordo bat, bata besten atzetik kontatuta,
eta Xerazade, gaur egungo Xerazade moduko batek kontatuko luken bezala, ez da? Zer gehiago esan? Bueno, batzutan idazle pasatzen zaigu, ez dakit Arkaitzei, niri behintzat bai, 3 urte novela honekin gauta egunero obsesionatuta, azkenian, esan dezaket, Dafnerekin erdi enamoratu naizela, gustatuko litzaidake bizitza honetan, oantxe bertan sartuko balitzalako Dafne bat eta nire gana etortzea, liburu batzukin ez da gertatzen, naiz eta 2-3 urte hon personai batzukin bizitzen, hor ikuste dituzu oso aparte zure handik, baino beste batzutan, esate bateako, euliak ez dira argazkietan azaltzen novela hura idatzen nuen, Rekejo erdi detektibe, erdi investigadore pribatuarekin ere, olako konkomitantzia bat sentitu nuen, da beste Hyde Parkeko izlariarekin ebai, beste liburu batzukin ez, baina honekin, Dafnerekin, olako gertutasun moduko bat sentitu ez, esan dut. Alde batetik gustatuko litzaideke nine honi izatea Dafne hori, ezinezkoa denezkeo, nik ezautzea lako Dafne bat eta behan iregana etortzea ez. Eta, zer gehiago esan, ez dakit, liburuak irakurtzeko daude. Idazle baten laneiko okerrena netzako bintzat hau da, esplikatzea liburu bat, liburua idatzi, inbarda irakurri, ez oain tripak ateratzen hastea eta hori betzait bat gustatzen. Destaldetik ez zuen novela irakurri hortu dizkazue galderak egin, hor da betiko kontua ez. Baina nik uste Arkaitzeko ondo esplikatu dula dana, eta, hemendik aurre esango nukena, desitxuratu eta okertu ingoet behan zeana, osake, eskerrik asko Arkaitz. Eta eskerrik asko zuei etortzeagatik, irakurri, nahi badin baduzue, eta aurrera.